amaiera, eta nik uste aurtengo denboraldi balorazio on egin behar dezuela, garaipenak lortuta, askotan esaten dugu zaila dela irabaztea Euskaldunetan lehendakari txapelketa, baina zuek aurten lortu dezue. Bai, egia esan nik uste denboraldi hasikera oso ona egin genuela, pentsatzen genuela baino beto, egize da bigarren parte honetan, ondino lehian gabizela, baina ez dugula aurrera pausu hori pentsatzen genuela, txerrindulari batzuetan, baina posi gaude egize esan, bai. Trujillok eta Azurmenik eman zueten loraldi hori hasieran, landu zenuten loraldi hori izate demoraldi hasiera? Bai, egia esan, pentsatzen genuen Azurmendi oso aurrean ibiliko zala esprinetan, bagenekien, batez be Zumaian eta Zamboran pentsatzen genuen oso aurrean ibitzikien eta egiz esan ondo defendatu zen. Eta Iñakinen espero genuen nivel hona eukitia lehenengo marrenetan ibiltzia, baina ez genuen espero bilastarketa irabaztia egiz esan. Gero demoraldiak aurrera egin dela, lehendakari txapelketa irabazi zenuten 23 mailan, baina egia da, gero uda eta zere kostatu zaizuela. Nola junda gainerako demoraldia? Bai, egia esan, nik uste dut bigarren parte honetan lasterketetan lehia asko gonda, uste dut taktikoki lasterketak apurua gure kontra joan dira, lasterketak hasikeratik asko gortu dira, eta atzetik ibili gara lasterketa askotan, eta kostatu egin zaigu. Eta, egia esan, gu balorazio positiboa egiten dugu, lehenengo urteko eta bigarren urtekoak nik uste dut aurrera paso bat eman dabela bigarren zati honetan, naiz eta emaitz onak lortu esarren. Urrengo urterako ze planteamendu jartzen duzuen mahai gainean? Nahi duguna da taldi apur bat luzatu, hogei txerrendulariekin ibiltzea horrengo urtean, eta nahi duguna da denboraki hasiera oso batein ongo urtean indugun moduan, eta apur bat igual Kopa Espainia apur bat gehiago sartzea. Hainbeste talde garaekin, zaitorkezun dauke, Seirumetek? Hori ez dakigu. Hemen guk badakigu talde moduan urtero ibiltzen garela, orduan ez dakit esaten nun ibiliko garen egia zen urrengo urtean. Iñaki, denboraldia amaitzen ari da, eta nik uste ez denula inolaz espero denboraldia junden bezala jutia, ez? Ez, batez ere hasiera oso polita egin nuen, eta ez nuen espero halako maila materik. Eixarrek urte batzuk zara mazkien irabazi gabe, eta zuk berriz ere garaipenaren bidea erakutsi diozu taldearekin supongo oso posik egongo direla zurekin. Bai, beraiek nirekin eta ni beraiekin, ez? Azkenean 4 urte izan dira beraiekin, ez dakit posarrena ere izango den beraiekin, baina oso ondo naiz 4 urte honetan, hauetan, eta urte batez ere oso ondo gondia nirekin, garaipenekin da. Euskaldun txapelketaren lehian egon zinean, maillota laranja eskuratu zenuen, gero lehendakari udan zehar pixka eta palago izan zara, nahiz eta orain amaiera honetan badirudi ondo iritsi zarela. Ze sentsazio udaran zehar? Azkenean udan nahiko txarra pasatu egin dut, uztaila gehiagin entrenatu nuen eta gero abuztuan getxoko zirkuita korritzeko. Eta azkenean ez nintzen joan getxoko zirkuitora eta hori apur bat korra izan zen asimilatzeko eta abuztuan nahiko baldintzatu nahu egoera horrek, hasi que, Irabasteko pedalka dakazuela erakutsi duzu, urrengo urtean helburu handiagoak jartzea, garaipen kopuru gehiago, eta batez ere lasterketa handiagoetan lehian egotea izango da zure helburua, ez? Beti ere, borrokalari zen handia erakusten, hori izan dela beti zure erakusle. Batez ere helburua disfrutatzea izango da, ez? Azkenean aurten disfrutatzea espero nuen, eta ez dut espero nuen guztia disfrutatu, eta egin ditudan emaitzekin. Eta hori izango da urteko helburua. Ez dakit, segurenik azkenengoa izango den edo profesional mailara igotzeko aukera aukiko duan, baina helburua batez ere disfrutatzea izango da, bestela bizikletarekin jarretzea ez du zentzurik egiko. Pausua handia izan da, goratzen dugun nola Ereñon, negarraldi bete-betean esaten zenuen zuke juniorretan ezen dituela lasterketak amaitzen, eta orain podiuma zapaldu zen duela Ereñon, eta gero garaipenak etorri ziren, zalantzarik gabe zure progresioa handia izan da. Bai, espero dut datorren urtean ere izatea, baina, Álvaro Garteak esan zuen bezala pasan egunean, 23 urte zazpiko maila nahiko garrantzitsua dela, nik juvenietan ez nituen lasterketa bukatzen, ez nuen irabazten, eta orain maila osaltu batean dago, eta horrek erakusten du zelako maila dagoen 23 urte zazpiko kategoria. Anitz denboraldi amaiera iritsita, eta aurten zure lehenengo urtea izan dela talde batean afizionatuan lehiatzen, nola junda urtea? Nahiko ondo, aldaketa nahiko handia pasan urteagaz konparatuta, eta batez ere aldaketa kalendario aukera desberdin gehiago aurten, eta karrera politagoak horritzeko aukera. Batez ere denboraldi hasiera oso nahi izan zen duten. Nire asmoa hori zen, taldearekin batera,
denboraldia fuerte hastea, eta hori, bueno, bete genuen, baina gero hori, karrera, hori, ez hain egokiak ez diez egon hemen Euskadin batez ere, eta, bueno, denboraldia erdiluz egin da, baina, bueno, forma ona mantentzen dugu denboraldia mailan, así que, bueno, hori alde positiboa. Lasterketa azkarren beharra, beraz. Bai, Euskadin batez ere, bai, Zumaiak enduta, gero beste karrera guztiak oso horak izaten dira normalean, orduan, bari, kanpora ataratzea aukera badeko gu ondo, baina bestela hemen Euskadin karrera oso gogorrak. Eta gainera, elite izatearen batzutan handicap hori mugatuta zaudela partaideetan, pixkat zaila, baina zailtasun guztien aurrean aurre egin duzu eta esan bezala oso handia eman duzu. Bai, elite izateagatik, bueno, handicap hori bidasoan korritu ez izana nabaritu, hori bai, baina bestela aldaketa gehiagorik ez da nabaritu, así que ez dago arazorik elite izan da, kalendario oso onak korritu alda. Ni esker. Zuri.